Ba, Oskar Sotomaiztu, Olasaldea, Lanbide Heziketaren Institutotik, eta gure proiektu txiki hortan edo aurkeztu duguna da Elkarrekin. Hau, kokatuta dago, oinarrituta dago, erronkaren oinarritutako ikasketa kolaboratiboan, eta ze proiektuen barruan. Zer da Elkarrekin? Lehenengo maila dien ikasle horiek ikastun diena, bigarren mailakoekin, profesional bihurtu behar dien horiekin, Elkar aritu espazi berrietan. Hori, argazkin, infografiako argazki goian ikusten den bezala, no, bigarren maila irakasleek eta lehenengo maila danak espazi berdina. Espazio berdinean eta ez bakarrik espazio berdinean baizik eta gero eta ze proiektuan hamaika urratxo horietan aritzen dira baita ere batera. Adibidez, eta ze proiektuan lehenengo erronka aurkezten denen, gaur lehenengo urratxo dira aurkezten. Aurkezpenean irakasle egiten du, baina ikasle guztiek egiten die, beste areto baten da, baina. Bigarren edo garrena erronkatik arazora eta beharra zehaztu, bie batera aritzen die, man komunean, espazio berdinen eta taldearen lan ez dine, eginez, ba, hausnartzen eta beharrak zehazten erronka horrena. Formazioa sortzen denen ere, formazio atala honen dauken ba, espazioen ba, denbora asko, aritzen die bi batera, eta hori eiteko zeiten dugu, horrute eiteko garaien, lehenengo mailan eta bigarren mailako modulo teoriko eta praktikoak bateratu egiten ditugu. Batera aritzeko, formazioa. Hau, gehiago landun behar dugu, erronka berdina sartu, lehenengo eta bigarren mailako, erronka berdina sartuta duzkigu, baina ez batera aritzen. Batera elkarre laguntzen, baina ez erronka berdina egiten. Gio, proposamenetik proposamenea sortzen dira, eta gio, honen banatzen dira bakoitze, lehenengo mailako egiten dira proposamen bat, eta bigarren mailako. Ikusten dezuenez, ba, aritu, batera, edo banatuta, infografia jarri dugu, ziklo banatuta. Jarduerak ejekutzuan ere, bakoitze bere aldetik ibiltzen da, nahizten iterazio batzuk egin. Eta gero emaitzak aurkeztuko garaien, bai aurkezten dien, erronka eman dituen emaitza guztiak bat abezkeari. Ego agazia, dano bat egiten du. Eta hau honela, eta zi, etekin handiko ziklo barru, sortzen du, ba, intermula dira dira eta ikastaldeak nahasiak egotera. Nahi ez da, irakastaldea autokudeatuta bat du, eta denbora eta espazio margoitzen behar dira egualazio evolutibaren diurtuz. Eta da, gutxi gora behar da, elkarrekin dinamika honen atzapena.